Egibarekin nire harremana hasi zen, froga egin nuen momentuan, eta hori izan duzen 1986 garren urtean. 8 urte hona itzen Afrikan biharrien, atunontzietan, itsasontzietan, eta odole moila, ordu nazi ziren frogak egiten, eta nortako nero, norkezi zuen odole mon. Eta ba orduen, ordu induztien froga, eta 85aren jakin hauen, ba, iesa daukatela, eta urtebiko bizi esperantza. Nik sekulan uste ez nuen azan nik gibdun izango nintzenik. Zertika, ni Manhattana joan nintzeneako sexu seguruaren praktika oso barneratua naukan. Nik orduan konturatu nintzen azan, ni Manhattana joan nintzeneako nila infektatuta nengoela. Osa, juten ginen ospitaletara espedientitan, ero volante bat ez dakit zeiteko, olako puntu gorri bat. Eta gu ginen azkanak. Zuen historia klinikoan edo agertzen zen, ez? Ba, edo zertarako. Eta orduan, dana zakitzen zen nortzuk garen, apestauak, bai. Punto gorria. Bigarrena, pabiloiarena, pabiloietzako, zidozuentzako, apestauak. Zer nire kompainero asko horre gondia, bakardadean, hilarte. Informazio otortezan estatu batute, guke estatu batuteko informazio non. Ez? Eta bai, egunaroko sufrimendua. Egunaroko sufrimendua, bakardadea da, gauzetxarren dagoen amunduan. Nire kasuan erabat ezberdin izan duzen, zertik nila bizi nintzen Manhattanen, eta gara, Manhattanen egibaren oso eratuta zegoen. Eske, haber, lanean bertan, ni lan egiten nuen lekuan bertan, ni nintzen 5. edo 6. gibduna. Horrein daue txertoaren kontrako jentea. Bueno, orduan begoten zen jentea esaten zuena, no hai que tomar el tratamiento anticida porque te mata. Horreti ez, karroñeroak. Horreti, uste, sarrazki zaleak horredia. Ze ezin da jokatu, inon biziagaz. Ba, pandemia berri honen aurrean, medikuntza aldetik eman diren, investigazio aldetik eman diren aurrera pauso itzelak, eta tamalez, iesaren munduan ez direla eman, ez?